Nere burua aldatu egin duk, nere begiak itzali. Lasai egoteko denbora aurkitzen dukenean, hitz eginen diago, ta konponketa izanen duk ordua, ta konponketa izanen duk. Nire ondoan duken lagun hori nik ezautzen dia. Bera duk nire burua itaz baliatuz aldatu zikena, baina lasai nego eta kontent nego, baina lasai nego eta kontent. Piztu egin dituk, den argelkeria zela konturatzea. Elkarrekin ikusteak poztu egiten naik, bertze gauzarik ez baitzen duten. Baina lasai negok eta kontent nego, baina lasai nego eta kontent.